Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Urre eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean Lander Sagasetarekin egonen gara, berarekin kibi eta sagarren inguruan solastuko gara, ondotik Juan Gamiorekin, berakin Zubialde Patxaken inguruan solastuko gara, eta azkenik saioari amaiera emateko Jorge Oteiza Artzaiak, balorazio bat egingo digu, zertan dauden Artzaizek Urre erakusketa eta lehiaketa ezberdinak. Saioaren hasieran esan dugun bezala, gaurko honetan Kibisat enpresarekin hasiko dugu saioa. Kibisat beti ere Kibi Bibekin, Baztan Bidasoako enpresa dugu, badakizu Lander Sagaseta eta emazteak eta eramaten dutena, eta aspalditxotik Kibikin hasi ziren lanean, gero ja diversifikatu zuten ere sagarrondoekin, eta buru belarri azkenean Lander urte osoa lanean, eta gaur ere, eguzkitan gaude, bixerak handu behar izan duzu pixoat arpegi itzaletan ez egoteko, eta ezagite Lander nola zabiltzate edo zertan zabiltzate? Orai aste hauetan erregadioekin, aspaldian ez du euri desenterik bota eta erregatu behar produkziori laguntzeko. Eta hoxe, ni erregadiotan, beste lagun bat belarra moztutzen, eta beste lagun batzuk ere harrak imatzen, orai loraketaren ondoren, aste batzuk dira loraketa izan du genula, baina harrak podatzen jarraitzen dugu. Jendeari gogorazteko pixka bat, Kibisat enpresan, orain zenbat hektare dituzu eta nola duzu banatuak kibi eta sagarrondoen artean? Kibisat enpresan ditugu 16 hektarea kibi, bi ekoizle gara, bakoitzak 8 hektareekin, eta gero sagarrak ditugu beste 15 hektarea. Horun 16 gehi 15, 31 hektarea isa esaten da, eta gero lursail zabala dire, eta... Azkenean beti badago zerbait egiteko, belarra, mozketak, edo abonuak, edo beti badago zerbait, lursail handia da bai. Hori da, hasieran urte kuadri ez, Kibiekin hasi zinetela, zenbat urte dire? Ni 20 urte baitut, Kibierekin hasi dikan, baina Kibisatek hasi ginen 2008an, Kibisat bezala 12 urte, enpresak ere bai. Eta gero, erabaki zenuten, zertaz ez, sagarrondoekin hasi baita ez? Pixkat lantaldea mantenitzegatik urte guztian, eta gainera sagarraren ekoizpena nola irailan eta urrian den, ongi komplementatzen zigun, gero azaroan kibia biltzeko, eta horrela kuadrilla betetzen genuen kuadrillaren lana, makinariare bai, traktoreak eta gauzak hobeki aprobetxatu, eta aukera polita sortu zitzaigun hor Doneste eta Donamariko mugan finka eder bat egiteko, eta hasiera batean 6 hektarea gero beste 9, handik urte batzutera landatu genituen denak elkarrekinan, eta aukera hori aprobetxatu genuen. Kibi eta sagarrondoak azkenean fruita dire, eta beti ere naturan menpeza bete, ez hori da, zuek zuen lan ahalik eta teknologikoki hobekien egiten saiatzen zarete, baina agintzen duen azkenean eguraldia da, ez? Hala da, eguraldiak, eta urten 2020, beste gauzen artean ere frutarako urte kaxkarra da. Zeren, kibiak apirilean gaba bakarra egin zuen hola hotza izotz puntu bat, eta nahiko izan duzen, harrapatu zion momentu batean egin zituen, brote asko kibiarenak, eta hortan produkzio kasik erdia galdu dugu horten. Eta sagarra ez dakit zergatik, baina horten oso apenas lorerik ez zuten eman, eta horten ez dago sagarran produkziorik, horten urte gaizkarra du frutara. Iazkoa berriz, suposatzen da sagarrondetan bezeri hori ematen dela, bi urtez behin urte ona, nola izan duzen berez, bai sagarrondoan eta kibitan nola joan zen ustan? Sagastietan generalean urte polita izan duzen, lehen urtean produkzio politak zeuden, bai Gipuzkoan eta hemen inguruan, baina gure sagasti horretan egin ez dugu lortu produkzio on batean sartzea, oraindikan arbolak gazteak dira, oso indar handian daude, eta kostatzen nahi zaigu betiko kontua produkzioan sartzea.
kibian ere lehen urtean urte polita izan duzen. Azkenean bilketa polita egin genuen, kalidadezkoa, aspaldian bukatu genuen salmenta, eta salmentak ere politak izan dira prezionean, eta kibiarekin pozik bukatu genuen kanpaina. Bai, salmenta aldetikan zati bat kanpora saltzen duzu eta beste bat hemen saltzen duzu, ez? Bai, 180 hemen Espainian saltzen dugu, Espainia mailan, eta 120 bat edola Frantziako bi kooperatibak eramaten diute. Bai, kibia produktu ere baloratua, kalitatezkoa, eta asentatua dago, ez? Aurten gainera, konfinamentua eta tema hori sortu zenean, martxoan, apirilean, ez dugu ulertzen zergatik, baina kriston demanda izan duzen, fruta hauetan, sagarran, fruta normaletan esateko modun, eta uste genuna baino lehena bukatu genuen, eta prezio honekin, eta merkatuak hori emanatu zuen. Uste genuen, kasi maiatza arte izango genula fruta, baina apirilean bukatzeko lana izan dugu. Bai, eta sagarren kasuan, dana sagardotegietara bideratu duzu, ez? Bai, guk pixkat txiki bada daukat mai sagarren dago, baina oso kilo gutxi dira, baina gehiena dena sagardotarako. Bai, eta aurtengo uztaia kibietan esan duzu bezala kaskarra. Bai. Kilotan izango da kaskarra, porque nola gutxiago geratu den, egia da ederra egiten nahi dela. Nire harrituta nago aurten, garai honetarako, ze tamaina polita hartzen nahi den. Osea, dauden kiloak kalidade honekoak izango dira tamainaren arabera. Bai. Eta, kalitate beti prezio gehiago izaten du, edo? Bai, hemen kibiak hori da, tamaina zenbat eta handiagoa gehiago ordaintzen da merkatuan. Azkenean kibi txikiak edo handiak zapore berbera du eta jateko bat bestea bezain ona, baina azkenean biztangatik jendeak tamaina nahi izaten dut, hori izaten da baloratuak kibia. Bai, zuen kasuan horrelako izotza gertatzen delikan, ezagita segururik izaten den edo bazpare bai, ez? Bai, oraila urte asko agrosegurokin lan egiten dugu, eta horrek laguntzen digu, aurten ez dugu benefiziorik izango, baina aurrera tiratzeko dina mantenituko dugu enpresa. Hori, eta sagarrondoen kasuan desberdina da, ez? Bai, han ez daukagu segururik, pazientzia eta arbolak sano daude eta sagasti polita ikusten da, baina aber errenditzen den pixkat fruta matera. Bai, eta sagarrondoren kasuan, urrengo urtean, urrengo uzta izan barko zen, Hala, teorikoki, hala pentsatzen dugu, 11. urte ere izango da, urtean 10. eta ilusio dugu, urrengo urtean. Aurten, badaude, 6 varietatik, 3 varietate, 2 urtetik ematen dutenak ongi, horiekin konfiantza osoa dugu urrengo urtean, eta bestiak ere hasten dian. Hori da, eta zuk esan duzun bezala ez, orain uda partean, ureztatzen eta... Bai, hoxe kimak eta berde batzuk egiten, bonuak ere bota ditugu gehienak, hemen ekologikoan ez ditugu gehiago botatzen garai honetan, eta belarrak moztu eta ureztatu. Euri on bat botatzen duen bitartean ala jarraitu beharko dugu. Bai, oso ongi lander, berriz ere uzta denboraldia etortzen delikan, bai sagastian edo bai kibi arboletan, hurbilduko gara momentu batean eta... Etorri lasai, hemen nahiko bera, jotake. Eskerrik asko, ordu arte ongi segi. Zueri, agur. Kibi eta sagarrandoetatik patxaketara pasatzen gara eta gurekin Juan Gamio dugu, badakizue berak sortu zuela Zubialde Patxakak proiektua, beintza labaienen, eta Juan, balaxe da ez, proiektu aurrera baduie, sentatua dago, eta goratuko dugu pixo batez jendeari noiz sortu zenuen Zubialde Patxakak proiektua eta nolatan izan duzen? Nik ofizialki proiektua joan den 3 urte egin nuen, urte asko atzetikan esperimentatuz sortu nuen nire mintegi hau, Zubialde Patxakak mintegia, ez? Zenegatik sortu nuen mintegi hau, sagaz landaren mintegi hau, gehien bat, gaur egunean sortzen den landarea klonala da, adaskati sortutakoa da, eta lehenago sortzen zen landarea aziti sortutakoa da. Bien aldeko desberdintasunak ikaragarria dire. Gaur egunean, adibidez, produktibitate aldetik eta klonala sortzen da, baina gero bestalde gaitzen dako eta izugarrizko desberdintasuna motelagoa dire, fruten kalidadea askoz ere bajugokoa da eta horregatik sortu nuen Zubialde Patxakak. Bai. Patxaka sortzea,
patxaka berez da, bueno, sagarrondoaren hanka, ez? Barietate patroi edo, patxaka bertako azitik aterita, ez? Hori da patxaka berez, ez? Hori da, nik mendian patxaka edo basatieri sagarra biltzen dut, azia berezi, ereiten dut, eta sortzen dut landarea. Eta ja behin landara sortzen dutenean, nire mintegiaren beste atala edo bigarren zatia da, txestatzen dituzten barietateak dire bestakoak. Hasi udako barietatetik negukoak eta gero sagarrotako eta ere bai. Barietateak negu guzia aguantatzen dutenak eta bestakoak, ez genetikaki aldatutako barietateak. Bai, patxakarako hautatzen duzun hazia, sagar hazi hori, berexie behar du izan barietate konkretu bat edo basatia edo nola izaten da? Bai, basatia da. Bino, basati izanik alerenik distantziak eta hori denak mendian kontutan edukitzen dut, gero genetikoki eta basati puro bat sortu bali izateko. Bai, hori da. Azkenean, bueno, garrantzitsua da barietate hori, ez? Basatia izatea, zergatik horrek ekartzen ditu berez ezaugarri batzuk, ez? Bai, hori da. Azkenean basatiak bere ezaugarri dire izugarrizko zainatu, gaitzen dako ere askoz bizko dagoa da, frutaren kalitatea askoz hobea du, arantzak ditu, hau mendian ohitua dago, edozin klimatara eta edozin adbesitaten dako eta hau egiteko kapaz da. Bai, behin patxaka sortu delikan, azitikan, landare atere delikan, txertatu behar diozu barietate bat, ze denborak egiten da txertatu hori? Bueno, txestaketa, ja behin urte bat izan da txestatzen alduzu. Landarea gaztea denean, 2 urtekin ere bai, segun ze txesto klase egin nahi diozun, adin bat aukeratzen duzu, ez? Bai. Hori da, eta generalian 2 urtekin txertatzen dut, bai. Bai, eta 2 urtekin txertatu eta gero ja salmentarako noiz adinakin izaten da. 3-4 urterekin, ja, bai. Ja, kozkozten dena landarea, ja, saltzen dut 3-4 urterekin. Bai, jendeak, bueno, ikusten du landare eroste joaten delikan, ba, bueno, atzetik prozesu luze bat dago, lan asko dago atzetik, eta, bueno... Bai, karo, ni landarea mezkadura saltzera ematen dutenean, 2 metroko landare bat da, eta landare bat 3-4 urteko prozesua heldu du atzetikan. Ez da litxu bat edo pole bat bezala patutu urte batean pun ja egiten zizula ez. Bai, sagarrondo arruntak edo biberotatik lortzen direnak, patroien anoa izaten dute eta ezaugarri guztiz desberdinak eta iraupena ere desberdina, dana ez du zerikusirik, ez da biei sagarrondoak izan, bat eta beste ez dute... Ez dute zerikusirikan. Gaurko egunean patroietan daude nanoak, zer nahi duzun, ura dago. Bino, frutaren kalidadea, gaixotasunen dako horien bizi iraupena 15-20 urte etaztekoa da, enkanbio basatiarena, 80-100 urte lasai ederrin. Aizete handi bat etortzen zaizu, klonalak botatzen zaizu, ezetasun handi bat baldin baduzun, iazten zaizu. Asko zen motelagoa dire. Bai, frute ematen abudo xogasitzen dire, urte para bat lehenago, bino, gero, abudogo behun biziak itzen da, bai. Bai, eta, ja, gero barietateak txertatuta, hor dago konsumitzaileak erosten duen momentua. Ekologiko zegilua baduzu ez? Bai. Eta, ezakite zuretzat salmenta negu garai izanen da ez? Bai, nik uste guztian lan egiten du, minio salmenta 3 hilabetez. Abendutikan, matxo erdiazte, hotxe izaten da salmenta. Uste guztiko lana, landara izerdi gildiri dagoenean, ordun saltzen dut. Bai, egiten duzun produktua oso berezia da, bertakoa, iraupen luzekoa, eta ondorioz, ikusten daia, herritarrak konsumitzaileak eskaera handia duela, ez? Ezagutzen ematen ari zara, eta ja ikusten da, ez? Goain heldu dela ja eskaerak. Bai, azken finean, gaurko egunean, guk erosten dugu ze ikusten dugunez, eta adibidez hanka klonalekin eta erraten digute, jode, sartu digute ja, diston imagena ona dela hori, bino, badago jende asko, realidadea, osea, bere burutetik ikusi duna, ez, landaketa hundiek egin txo, saila hundiak, eta ikusi du, ez dela saltzen duen etiketa, osea, saltzen dutek diston etiketa politiarekin, bino gero ez da hori. Orduan, jende askok lehenagoko sagarrak nahi ditu, ez, oinekin eta hori. Bai, eta barietate aldetik hasita, izaten aldire konsumo ez, etxerako konsumoreko sagarrak edo zein barietate bertako piloa direnak ez, norberak gustatzen zaion barietate konkretu batzuk, edo sagarra ondoak ere badute eskaera handia ere ez, sagardote egiterako. Bai, osea, nik eskaera handia baditut mai sagarretako, eta oan ja mantxo hainez sagardotako gehien bat hanka saltzen dut, minio ja sagardotako klaseak ere baditut ja sagardoa ekoizteko. Bai. Pixu bat atzera begiratu, jau da bete-betean gaude eta negu partean. Zer moduzko denboraldia joan da salmenta aldetikan edo nola joan zen? Bueno, salmenta negua adontongi hasi nun,
eta gero ja negu ja matxoa aldera ja, pues, konfinamentuakin eta ja pixkoat hor ja jendie zintzen mugitu, eta bueno, pixkoak gelditu zen, bueno, adon ongi. Bai. Ni kanpainarik handiena ja egin janun, adon ongi, bai. Zuk salmentarako aurretekan aurre ikusi behar duzu pixka bat, jendeak ze eskatzen alduen, baritateak txertatu, eta bueno, zer da batipa saldu dena? Bat gehiena mai sagada negukoa, egon sagada. Jendeak hori bilatzen du. Urrian bildu sagada eta negu guzia sabaian aguantzeko sagad bat. Eta baritate aldetekan zeintzuk izaten aldire edo? Errezila adibidez, negu xuria, baditut asko, izen baditut asko. Gero bakoitzak ze gustu nahi duen, ze karakteristikako sagada nahi duen, adibidez, leineta bat erreziloa jan edo negu xuria jan, asko aldatzen da, estomagoan dako eta kriston diferentzia dago. Eta bueno, orduan salmenta dexente aurtengo neguan, urrengo negua, konfinamentua eta arazorik ez baldin bada, urtetik urtera gehi gora joanen da, ez? Eta zuk hori aurre ikusi behar duzu pixka bat, ez? Bai, nik salmenta kopuru bat landare kopuru bat hartu dut. Orduan nik hori ekoizten dut, landare kopuru hori, eta hori saltzen dut, eta jazta. Ez naiz, gero eta gehiago, ez. Tamaina hartua duzu. Tamaina hartua dut, azken finean lan handia dut, azken finean nik iten duten produktu hori dut, bere denbora eta behar den bezala egin, eta ez, gehiago saltzen dut, ez, kopuru bat hartu dut, eta... Salmenta puntuak, badakigu Labaienen hor zaudela zure mintegia hor duzula, etxe ondoan eta jendeak zurekin telefonoz kontaktuan jartzen da, baina bestelari biltzen zara, ez ezagin nun saltzen duzu batipat. Gero astero negun joten naiz, astizkenero aldizira. Astizkenero aldiziko merkatura joten naiz, eta gero feriak non diren, abendutik hasi eta martxoa bitarte, Zumalaga, Abadino, Bizkaia, pixko bat, larun batetan feriak non diren, han ibiltzen naiz du, iparralden ezpeletan, pixko bat, feriz feri, bai. Eta baina aurten kusiko du gabe nola doaien asuntua, bai. Eta neguz kanpo diren feri horietan ere, pixkote ezagutzen ematen zara ere, ez? Bai, udazkenin zaten dire ferik daula, pixkote azinda ferik hemen Elizondon, eta hoitan ibiltzen ez pixko jendire esplikatu eta ezagutzen emateko, bai. Zubialde patxakak noraino zabaltzen dire, nun saltzen duzu, Euskal Herri mailan bazter guztietan, o? Bai, Euskal Herri mailan denan, iparraldene asko, eta, hain Madrid aldera eta internetez, sori aldera eta asko, hori internetez, eta paketeri bidez bidaltzen dut, eta gehien bat, horiek nahi dute, basatitik sortuteko landare bat, leku idorrak dire, eta orduan aizago resistitzen du, ez? Bai, hori da, orduan, haiek ere ezagutu duten numaiketik ere, eta badakiten azken finean, hori da, internet, nik webgunea badauket ez, eta orduan internet erreminta beharrezkoa da, ez? Behar den bezala bizkero, erreminta ona da, eta niri asko laguntzen dute. Bai, eta, sagardotegiak ere aurten, sagardo azkarki bazuten, txotx demoraldi ere bertan behera geratu zen, furia gehien zuen tenorin, eta ezagik, beraiek ere ikusten dute, ez? Azkenean Euskal Herrian zenbait lekuten ez diren lursai handiak eta leku kaskarrak eta sagarrondoak bertakoak izan ezkero, hobekio, ez? Bai, azken finean, nik uste bilatu bat dela gu bakotxak ze lur dugun, ze klima dugun, iten dugun produktu hori kalitatezkoen, naiz gutxixego doi kalitatezkoen, eta bakotxak bere bezero hori bilatu, ez? Bakotxak gure espezialidade hori, bezero hori, zirkulo hori bilatu, ez? Bai. Oso ongi joan, ikusten dugu ongi doala dana bere bidetik doala, eta hurrengoan joanen gara berriz ere Labaien aldera, eta zure mintegian, baina dugu beste elkarrizketa bat, eta ikusiko dugu nola diren egun-eguan landareak saltzeko prest. Eskerrik asko. Eskerrik asko zueri. Aio, bai. Egara eta aio. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Azken atal honetan Jorge Oteiza, Urrunozko Artzaiarekin gaude, eta badakizu ez, pandemia dela eta udaberri uda tristea baduie, eta tristea baita ere Artzaizakur erakusketa eta lehiaketatan, ez? Jorge, alaxe da ez, beste urte batean tenore honetarako ez, uztaila bukaerarako, bueltaska batzuk inazen ditun ez, zakurrekin.
Bai, urte batzuten, ertze batzuten baino gehiago, baina bai, nola nahi ere, lehiaketa pare bat, benpin izetek ginen ine, eta batzuetan igual tokatu gazta irure ine, baina, bueno, aurten autokatuk eta, bueno, aurtengoan gauzoiek, beste gauza hondiz bezala, pues, gelditutuk ingabe, eta ingabe gelditzen direnak ere, normalean iten zirenak ere, hola gelditikotuk. Hori da, ez, badirudi gaineaz, bueno, Jose Mari Ustarrozek lehenguan ere aipatu zigun, uhartarakileko hartzai egun ere bertan bera geratu da, eta dena hola joanen da, ez? Bai, lehenguan intziten bilera bat, lehiaketa ofizial horiek eta antolatzen duztenak, eta han erabaki hartu zen, hori eziteko lehiaketik, arriskue hortzeaok, eta ez dakigu non dagon, eta haingatik erabaki hartu itek, hori eziteko, horten lehiaketik. Eta, bai, hala, hortan gelditu egitu. Alde batetik, ardiak eta dituzuenak, zakurraken ere, ardiekin da etxean da zakurraken aitzen zarete, baina, desberdina da, ez, jakinki lehiaketa batzuk badirela, erakusketa, entrenatu batzuk pixko etxin, ez? Bai, azkenean entrenamentu oberena eta printzipalena du eguneroko lana, eta zebatez ardi gehiago, beti lan gehiago izaten duk, eta ikesten ditek, ordu gehien bat ikesten dutena, baina gero izaten du konkursoko prueba desberdin betzuk behartukenak pixket landu etxean. Ez dieterten behar dukela hor egunero ibili bar erua bezala, baina pixket landu ertuken gauz betzuk. Zakur aldetik ere, baten batek izan ez zuen zakurra urten puntuan ez, adinagatik, esperientziagatik, bere urtea zela ez, eta... Bai, batzuten igual esperantza handia dugelik, igual frustrazionek handinak ematen du, baina ez, zakurrek uste baduk ongi da bilela, beti esperantzare izaten du, aurreko aldietan baino hobek isago iten datan, hola, baina, aurtengoan hola beharko. Zakurrak ere, ezagite, urte batzu bakar egiten ditu hor punta-puntan, ez? Sumatzen da gero adina pixkot hartzekin ja, flakatzen duela pixkoto. Bai, gero zakurrak ere batetik bertzera badu diferentzie, batzuk nahiko urte irauten ditegola maila honean, eta bertzo batzu berri zen, igual puntuei lehenago galtzen ditek, hori jendien gize ez duk zakur guztietan berdin izaten. Baina horretan ibiltzen zaretenak beti ere, rekamaran beti izaten duzu beste zakur gazteren bat, ez? Bai, ez du bakarri lehiaketako, normalean lehiaketan ibiltzen denak ardiek ere izatetik, eta ez du lehiaketako etxeko lanekore komeni izaten du, baino gehiago izatea, albada beti gazten bat hor pixket baduena afizionia eta erakutsi ere albada, eozin gauz pasten zaiola daki nahi, zakurrik gabe geltzen maia, nahiko triste geltzauk, zakur ardi goituret direnak zakurrekin ibiltzera, gero zakurrik gabe egun bete zobertez engainatikotuk zakurren izena erranez, baina hirugarnean ez. Eta, zakurkumetaina ikusten da ja segidan, genetikoki edo, zer nolako zakurra aldu den, ez? Ja antzematen da pixot, ez? Bai, lanian, arron txikite lanian, ez duk usten, ez delakoz gaten, baina ja bizpirula biletetako nabaritzen duk, bertze gauz betzuten benpin, izitzen den, ez den izitzen, eta beldurtie den, ez den beldurtie, edo erne egoten den gauzeit, gauzoiek konturetzei ez txikie direnean, alderdi urtei benpin, ernia den eta hola, beti ernia den zakurrek eta bizi samarra denak, gero arrisketzen dik, afizionia balime dauke, erne samarri izetia. Bai, eta zure kasuan ikusten dugu gaur ere zakur gazte bateken etorri zara, ez hau berria du, ez? Bai, hau bi urteko zakurretu, eta, etxeko lanetako eta polik ikesi, gero lehiaketako eta balioko duen edo probatzen badugu egunen batez orden kusko, lehiaketako eta balio duen. Iazko denboraldia bestela nola joan zen, ze balorez egiten zurain pasatuta urtia? Azkeneko bizpiru urti untean pixka goiti-biti maila beratzuen ibili gaituk, zakur berakin, eta arek ja bazakiek pixka goiti-biti konkursoko zera eta hola,
eta ez nahiko, maila beratzen ganden urtean. Eta errainik, batetik 10 esten den bezala, batikorik 6-7 bet, eta... Bueno, eta ez da gutxi, ez? Ez. Azkenean, urte kuadreia da makizu hor, ez, pixka bat hor, lehiaketetan, erakusketetan, eta ez da gutxi, ez? Azkenean, badakigu afizioa baduzula, baina nekatzen du ere, eta eskartzekoa da, ez, horregotea. Bai, horrek jaudek, hor gabiltzenak ja nahiko urte bazamazki hor, eta adinen ere goitik gazine gaituk, eta hor jaudek esperuan gazteoko batzuk, edo gure adineko batzuk ere, edo zaharroko izentare berri betzuk gazteko, eta gu pixketa hasten gara mantxo-mantxoa baztertzen. Bai, baten bat igual honen da esperuen Antonia Lustizaber retiratzen denekin animatuko da gehiago edo. Antonia Lustiza hor da bilen biztertian arekin ikesi egiten du, Bai. Berri betek ere gure ikuste badu, beti ibaino hobiakin jabilelik beti zerbait ikesi egiten du, Bai. Ongi, Jorge, ikusten du, aurtengoa hola izan du da, buelta erik ezin zaio eman, eta, ez duen urterako berriz ere, zer honelako gogoa eta indarra duzuen jarraitzeko lehiaketetan, da, azkenean jendeak ere gustatzen zaio ikustea, hortarako behar dira hartzaileak ere, ez? Bai. Eta zenbait lehiaketa benpin, jende aldetik ere, kopuruen goitizieken, ikusleak gehiago, eta hola, eta, aurtengoa hola beharkoik, eta bitxua aldentzen dugun denen artean gauzeko onginez, eta enduen urtean ja betiko martxara bueltatzen gara. Hori da. Bitartean zaindu, ongi segi eta eskerrak eman, azalpen hobek emateatik. Eskerrak azoite, naizuen arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea.